Eriotzak, desagerpenak, torturak, indarkeria poliziala, gerra zikina, zuzenean ezagutu eta pairatu dugun edo zuzenean sufritutakoen senideak gara. Nafarroako testuinguru politiko ezberdinen baitan, asko izan dira azken 60 urteetan hildako pertsonak, gehiegi. Urtarrilean 2018-16 foru legea martxan jarri zuen Nafarroako gobernuak. Eskuin muturreko edo funtzionario publikoek eragindako motivazio politikoko indarkeriaren biktimak aitortzea eta erreparatzea helburu duen foru legea. Gure datuen arabera, zentzu honetan eragindako indarkeriaren baitan, 50 hildako baino gehiago, bortxazko desagertzeak barne. 1.068 tortura kasu, 240 zauritu inguru, eta 174 ondasun erasutu daude Nafarro garaian. Jakinarren abian jarri dugun datu bilketa aurrera egingo duen neurrian zenbaki zerrenda mingarri hori luzeagoa izango dela. Izan ere, orain arte, ukatu eta izkutatu nahi izan duten errealitate baten aurrean gaude. Eta lege honek itzaletik argira ateratzeko balio dezan espero dugu. Badakigu hala ere, ez dela erraza izanen, asko dugula egiteko oraindik. 2019-16 foru legea muga handiak dituen lege tresna baita. Baina bide hori egiten hasteko baliagarria izan daitekeelakoan gaude. Horregatik, lege honen baitako biktima aitortuak izateko eskaereak bideratzeko pausoa emango dugula, publiko egin nahi dugu. Eta ondoan izango gaituzuela adierazi nahi dugu ere. Edozen laguntza eskaintzeko pres gaude, bide hau gurekin batera egiteko jauzia ematen duzuenoi. Aholkularitza lanak egiteko, eskaerak egiteko orduan edozen zalantza argitzeko, zuen kezkak entzuteko, babesteko edota elkar zaintzeko. Amaitzeko, gaur hemen presente dagoen Zabaltza familiari, gure elkartasuna eta gure babes osoa bidali nahi diogu jasotako albisteen ondoren sentitzen den amorruaren aurrean.